Ostiral astronomikontan hasiko gea beti bezala efemerideak aipatzen. Ikusiko ditugu maiatzaren zehar ikusiko diren konstelazioak, ilargiaren faseak eta planeten egoera. Bueno, efemerideen artean aipatuko dugu ere Merkurioren transitoa. Maiatzak 9an Merkurio eguzkeren aurretikan pasako da eta bueno, aipatuko dugu zergatik gertatzen den hau eta nola ikus daiteken. Ikusiko ditugu ere saileko kideak egin dituzten argazkiak zeruarenak, bueno, hilabete honen zehar. Asteburu hontan ere prestatu dugu tailer bat horrentzako. Mikrometeoritoak bilatuko ditugu. Mikrometeoritoak dira partikula batzuk espaziotik erortzen dianak. Orduan, bueno, bilatuko ditugu eta mikroskopio batetik begiratuko ditugu. Horretaz gain, behaketa publiko bat antolatu dugu Merkurioren transitorako. Alderdi ederren jarriko gea maiatzak 9an eta bueno, egongo gea teleskopioekin, ba jendeari erakusteko nola pasatzen den Merkurio planeta eguzkeren aurretikan. Eta bukatzeko maiatzaren 20an Donostin erdialdean egongo gea teleskopioekin gauean zerua ikusteko eta bueno, emango ditugu azalpen batzuk zer ikus daiteken Donostitikan gau. Guzti hontaz hitz egingo dugu apirilak 29an arratsaldeko 7tarritan Arantzadiko egoitzan, Zorroaga gainean. Espero zaituztegu.